Kaixo, ongi etorria, logaritmoaren definizioa eta bere propietateak ikusi ondoren, orain praktika pixka bat egin behar dugu. Goazen ikustea ondo ulertu dezuz. Has gaitezen. 74ren logaritmoa oinarrian bi duena. Zer egingo genuke? Izango nintzateke bi ber, logaritmoa, bi ber, 74. 74 zein behar dugu deskomposatu. 2, 4, 8, 12, 22, 74, 6, ezta? Horran, hau izango zateke, 2 ber 6. Honez esan nahi du, isatzen badela 6, ezta? Horran, logaritmoak ditu dugu, 6. Urrengoa, 3 ber, ez dakigu, zenbaten eman behar du, 91 bat. Deskomposatuta zenbada, 3, 9, 27, bat, berlau. Horran, 3 ber isa, berdin, 3 ber lau. Isa zenbada beraz, lau. Arrexa, ezta? Urrengoa atako duzu, ezta? Ni baino lehenago behar da. Argetezen, ez duzen jartzen. Orduan da, 10 ber isa. Eta da, bat bi hilo, 5 zerokin. Bat bi hiru lau 5. 10 ber isa berdin, 10 ber, 5 zero balde baitu da, 10 ber 5. Horren isatzen bada, 5. Aztega komplikatzen, hau ere 10 da. Horren da, 10 ber isa berdin, eta hemen ditu, 3 zero eta gero bat, lau 10. Bat bi hiru eta lau 10. Hau, bihurtu behar dugu, 10eko oinarrian. Nundi dator hau? Badakizu, datorrela uste du bintzat, horrela, ezta? Bat zati, zerekin, zenbat zerokin. Nola, koma, lau mugitu behar bat bi hiru lau, hemen lau zero den, bat bi hiru lau. Eta hori zer da? Bat zati, 10 ber lau. Nahiz dugu bukatu, zau, eraman barko dugu, zenbakitzailera. Horren, geldituko ditzake horrela, 10 ber isa berdin, 10 ber, eraman dugulako gora, ikurra aldatu behar dugu, minus lau. Horregatik, isak balio du minus lau. Eta logaritmoa ikusi duzu bezala, minus izan daiteke, plus edo minus. Urrengoa, periodikoa. Hemen arazotxo bat egin gaude. Bueno, guazen ikustea. 3 ber, isa, ez dakiguna zenbaren, eta tatzen zegu, 0,1 periodikoa. Hau guazen konpuntzea. Gogoratzen zen nola pasatzen den zatiki moduan? Bai, ez da? Bueno, egiten da, nola periodikoa den, ez hemen bezala, jarretzen da behar, behatziko bat. Periodo batuan, zifra bat agolako. Eta goian egiten da, zenbaki guztia hartu, osoik, bat. Eta kendu, periodoan ez dagoena. Zer ez dago periodoan? 0. Hola da. Behatzi den bat. Bueno, bagoazen ikustea. Hau, deskomposatin barkoa nuke, 3 ber 2. Jarraitu moten hemen, 3 ber isa, berdin. Hau, pasabat dugu, gorutz, zenbakitzailera, ezta? Plus da, oran gora, minus. 3 ber, minus 2. Zenbada isa, minus 2. Eta azkena, 10 ber, zerbait, eman bat du, minus 1. Bueno, guk ez dut gehiago jarretuko. Esan dugulako, minusa bat bada ez dugula lortu emaitza, ez dagoela. Berdin da, zezemakikin berretu, 10 ber zerbait, atako da beti positiboa, ez du negatiboa izan. Bueno, honekin ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?